Euskal Alderdietako ordezkariek zuhurtziaz jokatzeko eskatu dute Jose Luis Rodríguez Zapatero Espainiako presidente ohiaren inputazioari dagokionez. Atzo ezagutarazitakoaren arabera, Jose Luis Kalama Espainiako Auzitegi Nazionaleko epaiaren autoak influentzia trafikoko egitura egonkor baten arduradun izateagatik ikertu du presidente ohia. Honen aurrean, Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak aurrekaririk gabeko gertakaria dela aitortu du, baina zuhurtzia eta errespetua eskatu ditu Zapateroren errugabetasun presuntzioarentzat. Bestalde, Nerea Kortajarena EH Bilduko programa idazkariak halako auziek zurrunbilo handiak eragiten dituztela baieztatu badu ere, zuhurtzia handiz aritzea komeni dela gaineratu du, oraingoz oso informazio gutxi dugulako. 27 urteko kartzela zigorra ezarri dio Arabako Auzitegiak Maialen Mazonen bikotezenari ura erail izanagatik. Asteazken honetan ezagutarazitako ebazpenaren arabera, erduntzat jo dute Jaime Roka eta 25 urteko espetxe zigorra ezarri diote maltzurkeriaz egindako hilketa delituagatik eta bi abortu delitugatik. Gainera, beste 2 urteko espetxeratzea ere gehitu diote alaba adingabea abandonatu izanagatik, baita bereganako gurasoa lakendu ere. Epaia ez da irmoa eta helegitea aurkeztu dezakete Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusian. 5.000 euroko isunak jaso dituzte Azet Etxebizitza Sindikatuko hainbat kidek Bilboko Zurbaran Barri auzoko etxegabetze batean izandako parte hartzearen harira. Sindikatuak asteazken honetan ezagutarazitakoaren arabera, adingabedun familia baten desalojoa geldiarazteko saiakeraren harira jaso dituzte zigor ekonomikoak. Gainera, sindikatuak salatu duen lez, oraindik ere isun berriak jasotzeko zain daude, pasaden ikasturtean jazotako beste hainbat etxegabetzetan aurrera eramandako erresistentziak direla eta. Gabon guztioi eta ongi etorri maiatzaren 20ko albistegira. Bilera sorta egin du gaurkoan Kanariar Uharteetako gobernuko ordezkaritzak Euskal Autonomia Erkidegoan. Informazio gehiago dauka Xabi Alok. Fernando Clavijo Kanariar Uharteetako presidentea Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariarekin bildu da Ajuriaenean. Bi presidentek Espainiako gobernuari eta Europar Batasunari eskatuko diote onar dezatela bi herrialdek daukaten muga estatus hori, gainera Clavijo Euskadi Burubatzarreko presidentearekin ere bildu da. Fernando Clavijo Kanariar Uharteetako presidente hartu du Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak Ajuriaenean. Lehendakariak iragarri duenez, bi gobernuek idatzi bateratu egingo dute Espainiako gobernuari eta Europar Batasunari bideratuta, ofizialki onartzeko Euskal Autonomia Erkidegoak eta Kanariek daukaten muga estatusa. Migrazioak zuzenean eragiten digu hegoalde eta ipar muga garelako. Horregaitik, Eusko Jaurlaritzak eta Kanarietako gobernuak idatzi bat adostu dugu, estatuari eta Europari hainbat eskakizun eginaz. Lehena, Europako migrazio eta asilo ituna ez dadila soilik estatu logika zentralizatu batetik diseinatu. Ezta migrazio errealitatearen irakurketa partzial batetik eraiki. Migrazio ibilbideak zuzenean kudeatzen ditugun lurraldeon esperientzia kontutan hartu behar du. Zentzu horretan migrazio eta asilorako Europako itunean bi administrazioen parte hartzea berma dezatela ere eskatuko dute, eta era berean bidasoaren muga migrazio espezialitate espezifiko gisa aitortzea. Euskadi ez baita bakarrik igaro bide bat, erantzun humanitario egonkor bat bermatzen duen herria gara. Bertatik pasatzen diren migratzaileei arreta ematen diegu. Baliabide publiko eta sozialak koordinatzen ditugu, bidasoa inguruan arrisku egoerak saihesteko lan egiten dugu, eta Europan barrena doazen migrazio ibilbideen barruan funtsesko kokapena dugu. Ajuriaenetik Sabin etxera egin du Clavijok eta bertan bilera izan du Aitor Esteban EAJko Euskadi Burubatzarreko presidentearekin, bi lurraldeetan ematen den egoera politikoa aztertu dute eta migrazio politikei elkarlanean heltzen jarraitu beharra azpimarratu dute. Pasaden urteko ekainean ustu zuen Ertzaintzak Gasteizko Aldezarreko korda espazioa. Urtebete geroago, gunea babestu zuten eragileek salatu dute isunak jaso dituztela. Haien arabera, 7.000 eurotik gorako zigorrak ezarri dizkiete, Mozal legean oinarrituta eta helegiteak aurkeztuko dituztela iragarri dute.
Pasaden urteko ekainaren 4an Gasteizko Alde Zaharrean kokatuta dagoen Korda espazioa hustu zuen Ertzaintzak, Gasteizko udalak aginduta. Gunea hark urteak zeramatzan utzik eta 2022an Errizoma elikadura sareak, Zaharra Zarrok eta Auzoan Bizi etxebizitza sindikatuak berreskuratu zuten. Desalojoaren egunean Ertzaintzaren dispositibo handi batek hiriko Alde Zaharra hartu zuen eta dozenaka ibilgailu bertaratu ziren. Azkenean espazioaren barruan zeuden 11 pertsona indarrez kanporatu zituzten eta bat atxilotu eta zauritu zuten. Gainera, zauritutako lagunari arreta eman zion erizaina ere identifikatu zuten. Orain urtebete igaro denean, han egon ziren eragileek ohar batean salatu dute, jasandako errepresioa etzela egun horretara mugatu, baizik eta atxilotutako kidearen kontrako prozesu judiziala hasi eta Mozal legean oinarritutako isunak tramitatzen ere hasi direla. Hain zuzen ere azaldu dutenez, jasotako zigorrak 7.000 eurotik gorakoak dira eta desobedientzia egotzi diete. Gainera, kideek nabarmendu dute zehapen ekonomikoak aurtengo greba orokorraren egunean jaso zituztela, martxoaren 17an. Bestalde, eragileek salatu dute atxilotutako kidearen prozesu judiziala artxibatu egin dutela, epaileak ez duelako delitu zantzurik ikusi. Gogorarazi dute halaber ekaineko egun hartan zauritutako kideak salaketa jarri zuela Ertzaintzaren aurka, baina momentuz ez dutela horren inguruko inolako berririk. Beraz, zigor penala artxibatuta geratu den arren, zigor administratiboak mantendu dituzte. Korda espazioa babestu zuen eragiletako batek bizitakoa azaldu du. Orain ia urtebete pasatu da desalojotik eta martxoaren 17an heldu ziren, hasi ziren heltzen isunak. Barruan zeuden 11 kidetatik hori bat ospitalera trasladatu zuten eta bere kasua artxibatu egin da, momentuz. Halere, barruan zeuden beste 10 eta ospitalean ere identifikatutako, bi erizainetako bati ere heldu zaizkio, 11 isun heldu dira eta zifra 7.000 eurotik gorakoa da. Hoiek horrela badirudi kideek isunak ordaindu beharko dituztela. Dena den, eurek argi utzi dute ez dituztela zigorrak onartzen eta horregatik helegiteak aurkeztuko dituztela. Haien hitzetan, errepresioak antolakuntza eta borroka desaktibatzea du xede, baina ez dute lortu. Errekurrituko ditugula multa hauek, gure espazioen defentsa legitimoa dela guretzako eta berriro egiteko prest gaudela. Mozal legeari dagokionez, berriz, ohartarazi dute askatasun politiko eta zibilen kontrakoa dela, eta gainera poliziaren inpunitatea handitzen duela. Ildo horretan, araudi hori indargabetzea aldarrikatu dute. Erresistentzia kutxa betetzen hasi direla ere azaldu dute eragileek, epaitegietan euren kontrako epaia emanez gero, zigor ekonomikoei aurre egiteko. Global Sumud Euskal Herriak manifestazioa deitu du ostegun honetarako flotillako kideen bahiketa, lurreko konboiak Libian bizi duen egoera eta Palestinan gertatzen ari den etengabeko sarraskia salatzeko. Global Sumud Euskal Herriak manifestazioa deitu du ostegun honetarako flotillako kideen bahiketa, lurreko konboiak Libian bizi duen egoera eta Palestinan gertatzen ari den etengabeko sarraskia salatzeko. Azken egunetan Global Sumudek egoera larria bizi duela adierazi du. Jakinarazi dutenez, astelenean Israelgo armadak flotillako 54 ontzi eraso zituen. Asteartean berriz, nabigatzen jarraitzen zuten kideak abordatu eta legez kanpo bahitu zituzten. Tiroak ere izan zirela adierazi dute. Bahituen artean 2 euskal herritar daude eta Palestina okupatuko portu batera eraman dituztela salatu dute. Bitartean, lurreko konboia Libiako Armada Nazionalak geldirik dauka Sirten. Negoziazioak etena egin dituzte blokeoaren ondorioz eta asteartean jakinarazi dutenez, Global Sumudek delegazioa osatu du Sirtera gutun bat eramateko, elkarrizketei bide emateko eta haien eskaerak helarazteko. Era berean, gaitzetsi dute Libiako armadaren indar erakustaldia eta salatu dute blokeoak nazioarteko zuzenbide humanitarioaren urraketak eragiten dituela. Egoera honen aurrean, ostegunerako manifestazioa deitu dute Gasteizen, 7 eta 4 Andre Maria Zuriaren plazan eta antolatzaileek gonbitea luzatu diete giza eskubideak defendatzen dituzten guztiei. Horrez gain, aste honetan ostiralera arte, eguneroko elkarretaratzeekin jarraituko dute Eusko Legebiltzarraren aurrean 8:30 ordubietara Eusko Jaurlaritzak Israelgo erakunde sionistarekin duen lankidetza salatzeko eta harreman hori behin betiko eten dezala eskatzeko.
San Telmo Museoak Goya beltza, Motherwell beltza, 80 hondamen eta amildegi bat aurkeztu du, museoaren azken eskurapenetako batetik abiatzen dena Francisco de Goyaren Gerrako hondamenak seria. Erakusketak Aragoiko maisuaren lanaren eta gaur egungo sentsibilitate artistikoaren arteko elkarrizketa sakona proposatzen du eta irailaren 27 arte ikusgai izango da. Donostiako San Telmo Museoak Francisco de Goya eta Robert Motherwell elkartu ditu erakusketa berrian. Maria Bolaños komisarioak elkarrizketan jarri ditu mende bateko aldea duten bi obra. Goyaren Gerrako hondamenak eta Motherwellen Iberia. Indarkeriari, minari eta oroimen kolektiboari buruz hausnartzera garamatza. Goya beltza, Motherwell beltza. 80 hondamen eta amildegi bat. Eta hor zerakustea, gure bildumetako Goyan 80 grabatu, Gerrako hondamendiak seria, eta gero Motherwellen obra bat, dala Iberia izenekue, Guggenheimetik ekarri deune, eta orduan bi autoren arteko dialogo bat, bai ikuspuntu sozial batetik eta artistiko batetik, eta hor esango benduke lotura handi bat dauke bela igual beltzan erabileran. Goian grabatu daude 8 ambitotan erakustei ez, da gerran hasiera hortatik, gerran bukaera, gosea, gero absolutismoen buelta, eta gero bukaeran Motherwell pixka bat gehiago ezautzeko jarri dugu espazio bat, eta berari buruzko bi ikusentzunezko jarri ditu, Juan Marketik etorri dinak, eta gero baite daude ikusgai bere argazki batzu, pixka bat eta liburu batzu konsultako. Erlazioa da Motherwellek beti Goya jarraitzezun, eta gero Espainiko gerrare bai, Espainiko gerra zibilak behabina etzan ezazpin jaio zen, orduan jarraituzun, eta Motherwell izan da pintore bezala, baita oso pintore kritikue bere inguruakin, makartismoen kontra, eta orduan bizi moruen, bazauken tankera bat Goyan estilukin ez, hori ezauzken inkietudik eta hola. Eta bestaletik oso egoia nahi gendun gaur egungo gai bezala eta gaur egungo autore batekin lotu. Eta hor Maria ikurtu zitzaion bai baten izaerak, batek bizi zantzuna, bestean kezkak auta hori oso ondo lotu zula. Eta horti dator, beltzetik eta behan izaera intelektual eta sistemakin kritikutik. Euskal preso eta iheslarien egoerak hobera egin du azken urteotan, baina lan handia dago oraindik egiteko arlo horretan, eta horretan dihardu Harrera elkarteak, eta horretaz hitz egiteko gurera etorri da Egoitz Koto. Eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz? Oso ondo. Harrera elkarteak nola kokatzeko? Nola definituko genuke? Bueno, Harrera elkartea 2012an jaiotako elkarte asistentzial bat da, eta bere helburua hasieratik izan da espetxetik, erbestetik edo deportaziotik bueltatzen ziren emakume eta gizonei asistentzia ematea. Hori da oinarrian definizioa. Sakandu dezakegu beste gauza bat. Eta ze helbururi erantzuten zion Harrera horretan? Azkenean, Euskal Herrian egondako gatazka politikoaren ondorioz zeuden preso deportatuta iheslariak bizi izan dituzten egoera kaskarrei erantzutearen helburua zen. Hau da, hauek bueltatzerakoan gurera, etxera, nola lurra hartzen zuten. Lurra hartze horrek beste herrialde batzuetan ere zenbait gatazken ondorioz ikusi izan da behar horiek ematen zirela, eta gurean ere horreri erantzutea genuen helburu. Eta, egia da bilakaera bat egon dela, 2012an sortu zenean elkartea presoen kaleratzea izaten zen behin zigorra beteta kaleratzen ziren, eta gaur egun kaleratze horiek modu mailakatu batean ematen ari da, ibilbide juridiko penitentziario bat abiatzen ari direlako, eta orduan horretara egokitzen ari gara, eta azken urteotan hori izaten ari da gure lana. Eta azken urteotan hori eguneroko lan hori nolakoa izaten da? Oso ezberdina, eta aldagai askoz gehiago sartu dira jokoan. Azkenean, lehen esan dizuan bezala, lehen espetxea gelditzen zen atzean, eta orain ez. Ez behintzat modu
zatz batean, ez? Gertatzen dena da, 3. graduak eskuratzen dira, kaleratzen dira, behar batzuk dira, lanak topatu behar dira, gradu horiek mantentzeko, sartzen ari dira gartzelara lotan, horrek ez dizu ahalbidetzen bizitza normala egitea, beharrak sortzen dira pisuekin, ze badaude igual preso batzuk nafartarrak direnak, daudenak Gipuzkoako espetxeetan, eta ezin direna joan beraien etxetara, orduan sortzen dira, pisu asistentzial batzuk lortu izan dira, eta martxan ditugu 3 pisu, hauei emateko, badaude, esan dizudana, lanak enpresekin bilatzea kontaktuak, ekonomikoki lagundu behar izatea, garraioak lanera gero bueltatzeko, kotxeak eskuratu behar izan dira, pilo bat gauza egunerokotasunean gu normaltzak jotzen ditugun hainbat gauza, sortu zaizkigu eta gainera modu numerikoki nahiko altuan. Orduan, harreraren beharrak gero eta handiagoak izan dira eta horretan gaude. Eta presoak adibidez nola erantzuten diote zuen jardunari? Ondo. Azkenean harreraren arloak igual lau izan daitezke, alde batetik juridiko-administratiboa, presoak irtetzen direnean nana egin behar dute, erroldagiriak, hainbat kontu, igual pertsona bat eman dituena 20-30 urte tarteko espetxealdia lehenengo gradu batean, gauza horiek erdoilduak ditu, inkluso batzuk ez dituzte inoiz egin, badago jendea igual 20 urtekin sartu zena eta 40 urtekin irtetzen dena, eta orduan bizitzaren ibilbide horiek ez dituena inoiz transitatu, eta harrera horretan egoten da jendeari laguntzen. Badaukagu gero osasunaren arloa hasiera batean izan zena nagusiena, baldintza horietan, lehenengo graduak, espetxean urrunketan, dispertsioan, isolamendu iraunkor eta sistematiko batean sartuta, pertsonak kalte nabarmena jasatzen ditu. Eta orduan horreri erantzuteko sare bat sortu egin zen, non zeuden psikologoak, non zeuden hortzetako medikuak, non zeuden ere fisioak, behar horiei erantzuteko. Gaur egun hori aktibatua mantentzen da, dago kriston sare potentea, eta jendeak olako beharrak dituenean, gu gaude hori eskura jartzeko. Gero badaukagu lanaren kontuarena, eta lehen hasiera batean ere kontaktuan jartzen ziren enpresak eta kartzelatik, erbestetik edo deportaziotik bueltatzen ziren pertsonak enpresa horiekin, eta saiatzen zen lan harreman bat sortzen bizitza horiek bideratzeko. Eta gero rollo ekonomikoa, azkenean badago jendea irtetzen denean, esku bat aurrean beste atzean, eta orduan harrera hor dago, diru bat emateko, hilero, egunerokotasuneko gauzei aurregin ahal izateko. Baita ere, ikusten ari gara, gero igual sartzen gara historia hortan, ikusten ari gara, hainbeste urte preso emandako pertsonek kotizaziorik ez dutela. Orduan badago jendea adinekoa, ez diena emango kotizazio urtea, gero pentsio kontributibo bat jasotzeko, eta hortan ere egon nahi dugu eta egongo gara, eta egoten ari gara, olako pertsonei dirua ematen, betetzeko eta soldata duin bat hilean izan ahal izateko, bizirauteko kalean, bestela bergizarteratze famatu hori esertan gelditzen da. Hori da. Esango dugu elkartak ere abestia badaukala, Brigadeloko eta zea maizeke harrera leku bat kanta egin zutelako, zergatik zehartarako behar du harrerak abesti bat? Azkenean ere hurbildu nahi ginen jende gazteari, uste dugu harreraren, adibidez orain komentatu dizudan, pentsioen kontua, hau luzerako kontua da. Eta gure hausnarketa da, gu elkartasun herri bat gara. Eta aurreratara izan ditugu, hainbat proiektu, 11 proiektu, herriaren bihotzetik jaio izan direlako, eta jendearen elkartasunetik. Orduan,
abesti hori nolabait hurbildu nahi ginen jende gazteari eta jende gazteari keinu bat egin esanez, hemen dakagu gatazkaren ondorioak bizirik daudenak eta urte luzez egongo direnak. Eta tamalez, gaur egun badaude belaunaldi batzuk hau bukatzen denerako ja ez direnak egongo. Eta beste batzuk igual lekukoa hartu beharko dutela eta jendea jabetu behar da hortaz. Eta bueno, hausnarketa hortik joan zen eta nola lotu jende gaztea eta nola atentzioa deitu edo beraien arreta gure ganatu eta abesti hori jaio egin zen. Eta behar bada izango da azken belaunaldia euskal gatazka ezagutuko duen. Espero dugu, baiet, espero dugu, beste belaunaldirik ez izan, ni alaba badakat, 13 urte dituena gaur egun, motxiladun umea izan zen, eta espero dut berak hori iraganean ustea eta bere seme alabak izaten baditu edo hurrengo belaunaldiak hori ezagutzera eseltzea. Esango dugu Nazio Batuen erakundeak euskal presoen bergizarteratzerako babes instituzional eskasa nabarmendu duela, orain dela gutxi. Ze irakurketa egiten du Harrera Elkarteak horren inguruan? Bueno, gu aurreko asteazkenean prentsaurreko bat eman genuen eta giza eskubideen behatokiarekin batera. Bere garaian Harrerak berari, giza eskubideen behatokiari pasatu zizkion informa batzuk, kartzelatik eta arbestetik bueltatzen zen jendeaz, eta hauek Nazio Batuen erakundean aurkeztu ziren, eta hauek erabili zituzten irizpide bezala markatzeko aholku batzuk, ez? Pasan egunean hori azaldu genuen, eta kontua da guk eskatzen duguna, eta Nazio Batuen hausnarketa babesa hartuta, babes bezala hartuta, ze azkenean beraiek ere esaten dute, guk esaten dugun gauza berdina, eta da administrazioak eta estatuak bere gain hartu behar dute bergizarteratzea. Hau ondo dago, esan dizudan bezala, elkartasun herri bagara, elkartasunetik jaiotzen dira 1000 kontu, baina hemen badago ardura bat ezin dena beti jautsi gure edo elkartasun herri horren bizkar gainean, ez? Eta gu administrazioari luzatzen dioguna hori da. Egiten ari gara zaurgarritasun ikerketa bat, eta zaurgarritasun ikerketa hortan badaude 1000-1200 pertsonen artean bilatzen ari da, 2000 urtetik aurrera 5 urte baino gehiago espetxea jasan dituzten pertsonen, edo bestea jasan dituzten pertsonen elkarrizketekin. Identifikatzeko modu zehatzago batean zein dan egoera, ze oraindik inoiz ez da egin eta ez dakigu ze mapa emango digun. Hori lortuta, ondorio nagusiak administrazioa eta eragile politiko, sindikal eta abarren eskuetan jarriko da arazoa mahai gaineratzeko eta jendeari gonbidatzeko norberak bere ardurak hartzeko historia honetan. Gu hartu izan ditugun bezala eta hartuko ditugun bezala, uste dugu daudela. De hecho, Nazio Batuen erakundeak esaten du, ez dela bakarrik gizarte iniziatiba konkretuetan oinarritu beharra, baizik eta administrazioen implikazio hori eskatzen du. Administrazioak aipatuta, orain dela pare bat urte 3 Eusko Jaurlaritzak bereganatu zuen espetxeen eskumen hori, horrek zertan lagundu izan badu? Bueno, nik uste dut argi dago hor ez dakit paradigma, baina bai txipaldaketa bat egon zela, ez? Ikusi dezakegu bakarrik Nafarroko, Iruñako espetxean, oraindik Madrilen esku dagoela, eta hemengoetan zelako bilakaerak ematen ari diren, ez? Leku batean badagoela borondatea, edo behintzat borondate minimo bat badagoela iraganeko egoera horreri buelta emateko, eta normalizazio bat bilatzeko, eta azkenean oraindik salbuespen politika hori guztiz desagertu ez bada, esan dezakegun ikuste dut hemen igual lausotu egin dela, kaben. Eta orduan, nabarmena da, nola ikusten dugun jendea kaleratzen eta ibilbide juridiko penitentziario hori egiteko aukerekin, Iruñan ezinezkoa da. Eta, beste estatuko beste lekuetan,
Harrera elkartearen inguruan ari gara Egoitz Kotorekin, esan dugu nolabait bolondrez lanare badela Harrera elkarterena, nolabait laguntzaileak behar direla, 5.000 eta gehiago kanpaina martxan daukazue, Bai, ze helbururekin? bai, egoera berri hau behar guzti horiek sortu zirenean, kalera irtetzeko moduak aldatu zirenean, 3.200 bazkide inguru ginen, eta txerto ekonomikoa behar genuen bultzada bat, ez? Eta erronka bezala esarri ziren 5.000 lagun, 5.000 baietz izan zen. Eta lortu ziren oindala hile batzuk, martxoak aldera edo, eta horretan jarraitzen dugu, handitzea, baino, pixka bat, uste dut, azkenean lehen aipatzen genuena, luzera begirako erronka daukagu, erronka ez txikia, eta, jendearen laguntza behar dugu. Baino, azkenean, bazkidetzak garrantzitsuak dira, funtseskoak, hori ez dut ukatuko, baino badago ere beste bertiente bat, eta da herrietan jendea zaintzaren txiparekin egon behar da, gure ustez. Azkenean kalera irtetzen den jendea, sarritan deskontestualizatua irtetzen da, zergatik, gatza da, egokitzea gizarte, ezagutzen ez duzun gizarte batera zurea bat da ere. Eta uste dugu egokitze hori zaintzaren ikuspuntu batetik errezagoa izan litekela. Gu jendeari esaten diogu harreraren begiak eta belarriak izan beharko zirela herrietan, eta jendea espetxetik, erbestetik, deportaziotik bueltatu denean, egoera eskasetan ikusten dituenean, edo harrerari zuzentzea, esateko behitu hemen badaukagu pertsona bat, uste duguna laguntza, eta hori da jendearen implikazioa hortik etorri daiteke, ez? Azkenean jendearen bihotza, edo harrera da jendearen bihotzan taupadaka ibiltzen dana, ez? Eta hori da behar duguna. Horrekin geratuko gara Egoitz Koto, eskerrik asko, amaikari tartetxo bat egitarren. Eskerrik asko zuei. Ona arte iritsi da asteazken honetako albistegia. Sakararen Umaue abestiarekin amaituko dugu gaurkoan saioa. Informazioa zabaldu nahi baduzue, gogoratu Amaikako webgunea eta sare sozialak kontsulta ditzakezuela. Bihar izango gara berriz ere zuekin bueltan, mila esker zuen arretagatik eta ondo izan. Egun batzurekin 10 segundu sentitzen dira, eta egun batzuk gabe niretzat dira mar bizitza. Horro joaten zarenean, sentitzen ez super txikia, apurtzen ez mila zatitan. Ez dakizu nola aldatzen duzun dena, zure ondoan denak merezi du pena. Eginak gaude goteko behin da berriro eta berriro eta berriro batera. Mila memoria gureak direnak denak ditut gordeta, betiko guretzat gehien behar dudanetan. Onenetan, zeintzarrenetan, mila memoria gureak direnak denak ditut gordeta, betiko guretzat gehien behar dudanetan. Onenetan, zeintzarrenetan, hor zaudezu, hor zaudezu, hor zaudezu. Ez dakizu ze polita zaren lo zaudenean.